Gamelus. Porque es mi culpa, os reclamo milagro doloroso. Haced que mi pecho se duela de arrepentimiento. Forjad vuestro castigo y clavad en lo profundo. Dad forma, una vez más, a mi culpa. Kaixo ikusentzuleok, kaixo biraogileok, ongi etorri Gamelu saio berri batera. Gurekin da, nola ez, Ilargi. Bihotz damu izan beditazio. Izan bihotz errukior, Ilargi. Zemuz gaude gameluzaleok hementxe beste saio berri baten, eta gaurkoan egarki ikuste zuten bezala Blasphemous jokua. Edo biraogile. Bai, bentxe behitu eta bexi jaitza, Bai, blasfemo biraogile da, blasfemia biraoa. Hori da, bai, pixkate ondu geha pentsatzen ondik zetorren, alaxia. Bueno, zirutze izo joku hau, ikusentzuleok, guri asko gustatzen zaigun. Bai. Asko gustatzen zaigun, oso joku berezi da. Joku espainiarra. Hori da, Espainiar garatzaile, Sevilla. Garatzaile den Game Kitchen estudioak garatutako jokua da, India, oingunde. 2019 kaleratutakoa. Bai, oso entzutetxoa izan zen. Hola, indi bezala, eta nik uste hola presupuesto ikaragarrizkoa gabe, atea zen. Bai. Eta ospe handi lortu zuen. Bai, gainea hasieratika zakan artistikoki oso iluna zan, eta nik uste lehenengo irudiak ikusi genitunen mundu guztiari harreta dituziola jokuak. Bai, joko impactante izan zen. Hori da. Bai, gero aurten edo lehengo urten atezan bigarrena. Bai. Aurten, ustet. Eta ez du hainbesteko sona euki, eta jokatu duen orok esategu lehenengo baino hobea dela. Ja, karo, lehenengo kemantzun sorpresa, eta bigarrena pixkat jarraipena da, ez? Karo, eskenikoi, bertzuegeri ze iruditze zaizuen baino, karo, agian bigarren zatik lehenengoak bezain onak izan daitezke, baino, karo, ja, lehenengoak eman dizun sorpresa, ez dakazu. Orduan, karo, nik uste begiratzen dezun begirada, ez da berdina. Hori da. Eta igual bigarrena lehenengoa bezain ona izan leike, bino, klaro, zuia, ja, lehenengoakin sentitu zenitun emozioak ja, bigarrengon ja, ez dituzu izango. Edo sorpresak, edo impactoa. Bai, hala gertatzea. Bai. Komentau, adibidez, baseatik esaten deun artistikoki impacto hau izan duzula. Jokua, Espainiar erlijio eta ikonografia katolikoan inspiratzen da. Bai hiria, bai bertako pertsonaiak, bai protagonista, penitente. Peni. Hori da. Eta, aitortzaile. Aitortzaile, eta penitente ere bai, ez? Hori da. Penitente ustetzen. Bai, balio du, bilek. Guk peni dituko jau. Edo penitente. Laguntasunaken. Bai, konfiantzakin. Venga. Eta, hoi, esan dugun bezala, ikonografia erlijioa, batez ere, hegoaldeko erlijioan inspiratzen dena, esan dugu, Sevillako garatzailek diala, eta, hau oso ondo... Espainiako hegoaldeko, azta, esan nahi dezu. Hori da, bai. Eta hola xe, nik uste horrek impactatzen dula grafikoki, eta horrek deitu zigula batez ere, arreta. Bai, harri da, azkenen, erlijio katolikok dauken iluntasun hori. Iluntasun, xarma, misterio. Onditasun, beldurgarri hori, bai, ezela. Hori jokuk oso ondo transmititzeu. Eta esageratutare badago igual, eta esentzi hori hartzeu, ez? Erlijio katolikon iluntasuna azken finean, ez? Hori da. Eta, bertan protagonista, gure Peni maitiak, bertan murgilduko da, bere pekatuetatik libratzeko eta penitentzia gogor horren sekretua edo ezagutarazteko, edo jokalariari pixkat mundu hori erakusteko. Bai. Zati gustatu zu? Ze pasatzea, txon. Ze pasatzea mundu horten ze pasatzea. Miraria izeneko gauza badago. Bai. Balako maldizio bat, mundu horren gainen erori dana, el milagro, miraria. Bai, oine maldizinokin gatoz. Eta pixkat horrekin, horren azpin bezala daude bertako protagonistak, eta... Bai, egia esan ez da erresa, jokuak atzetik dakan simbolismo guztiagatik, ez da erresa
azaltzea. Piskat nik uste esperientzia bat dala, bizitzeko esperientzia bat, kontatzeko oso zaila da. Asko sakundu behar da, eta zaila ikusten nik esplikatzeko piskat. Ikusten zulek esango, hauek ze inoiz ez teatzen jokutan, ez? Zago jokatzea iteo, gustatzen dizkigu, baina... Pasa bai, bino, entera, ez? Blasphemous jolastu aldeu, Ni asko impactatu ninduen jokuk, azaltzean nahin bat egoera, pertsonaia, leku, eszenariok, danak gaukeola... Ez da gitu, rollo oso berezia dauke, ez da joku bat antzekoa. Bai, artistikoki ere oso berezia da. Eta horrek nik uste atmosfera oso berezi baten sartzea izula. Bai, noski. Bai, erreferentzi nagusi bezala. Castlevania ikuste dala, ez? Bai, baitare, Symphony of the Night. Piskat onda hortan dago. Baina, karo, hau ja, ez, bereziki Espainiako katedraletan eta ikonografia hortan oinarrituta. Hoi da. Bai, pixkat nik zerbait goraipatzez jokoagatik hori esango nuke diseinu artistikoa, oain esan dugun bezala, eta asko deitzen duna atentzioa eta kristona daukana baita, eta nola ez komentau behar da, gaztelerazko bikoizketak dira. Bai, zu baldakizu, hasieran oso okerez banago, hasieran etzan atea gazteleraz. Ez. Inglesez atea zan. Bai, hala da, bai. Eta gero berandugo sartu zituen partxe batekin, edo... Eskerrak. Bai. Jokatu genuneko ja gazteleraz bazeon. Bai, gaina nien naiz konturatu eta nila jolastu nuen oso ikan DLC-ekin, da, benga, enekin zen momentutan egon DLC-en, da zen momentutan jokuan ze ja DLC guztik mapan barneratuta zeuden, eta holaixo jolastu nuen. Eta nola ez gazteleraz, eta kriston esperientzia da, pertsonaiek nola hitz egiten dizuten, azentoak, gozada da. Bai. Ze politia izango litzaken joku hau euskeratzea, ez? Bai, ez bat. Ibaios, nun da biltz? Eta bat bizkaitarrez, izketan. Hori da. Azpitituluak, baina gero bikoizleak ere behar ditugu, bat bizkaitarrez. Noski. Bueno, beste bat Kandido Uranga eta zea, eta Mikel Beraetxe, bueno, luzitu ingoliak hemen, Noski baietz. Bizkaieraz, hemendik deialdi bat. Ez da gize... Xibererraz, osea, xiberotarrez. Bai, izango litzake... Kristona. Eta pentsa, itzulpen aiteko, kontakta gorko benuke apaizakin daula. Bai, egia da. Biblia itzultzen aituan jendekin. Bai, ze Ibaiosetaz gogoratu gea prestatzekoon, izugarri pila, karo, azkenen, hitz tekniko erligiosoak erabiltzen diela, ez dira tekniko, baina, bueno, hitz erligiosoak erabiltzea, izen oso berezik, eta ez da bat ere erraza izan, itzultzea. Bai, bueno, lau izen itzulitu gula, baina bai, alare oso jakin inbar da. Eta beste batzuk berdin utzi. Zer adibidez dana gertatzen da kustodia irian, eta zesan dugu, beste, kustodia. Bai. Bueno, beraz, Game Kitchenekin kontaktatuko dugu, eta gero ja, ez dakit, diru laguntza bat hola eskatu berko dugu, ilargi. Bai. Ez dakit, Durangoko azokako diru laguntza, holako zuzea izangoa, eta jokua itzulin behar du bikoizketa eta guzti. Bai, inor animatzen bada hotxen bat edo jartzea, kontaktuan jarri gurekin. Profesionala balin bada, Hemen ez dugu edo zaino hartuko, Dena hastia da. Bueno, nik urrengo atalera pasa nahi nun eta galdetu nahi nizun pertsonai maitatuena zein izan da. Karo, arroizkortu gea bikoizleekin eta da santua juntzaigu. Penny? Penny? Netzako Penny, holako zea bada. Nola izan hau... Kapirotea, zapela? Hori da. Nola izan hau pertsonaje horiek? Prozesiotan, azte santutan da juteianak... Bai, esken nik... Nazarenos edo ez dira? Izan lehik, Igual hauiek batzuk dira, esken nik erlijioaz gutxi ulertzet. Bai. Alako zea bada, buruan kono badauken hauetako bat. Hori da, ikusten egongo zeate gaina. Ikusten zole jetze ez da, osamarrik. Ezaman nun baita pixel art oso politia daukela eta hori, ikusten zole hori ikusi, Ikusten nahi dia mointxe bertan. Bai, vale, aurrea, beraz. Bai, niretzako Penny, protagonista. Bai, eta bazenek beste bat baita nasimentu. Nasimentu... Nasimentu, kristona da. Edo jaiotz, edo jaiotz. Baita? Nasimentu bezala jarraio izena. Hau, bueno, ikusten nahiko zate, ume bat, anatxigona bat daukena tripan.
emateu impresio bat, lehenengo aldiz ikustezunen, ez dakit ni izan naiz, baina kriston impresioa mantzian niri. Bai, pertsonai horrek. Danoi. Bai, harritzeko da nasimentu. Eta bueno, ipatu berra dago nasimentu, dela personaje bat, zartzen dijoan enen, bere aurpegie gerota umego da, umetzen dijoa aurpegiz, eta aldiz bat tripan atxonea, hauke? Kriston atxonein da ume hori, baina berez, azken finean izaki hori zartzen nahi da. Eta hor, nola ez, beti referentzi bezala Benjamin Button azaltzen zaigu, ez? Horako zerbait aipatzen bakoitzen beti da, Benjamin Button. Benjamin Button, dano jakin gozue segurasko, baina zan, ume bat jaio zana atxon itxurakin, gero heldu bihurtu zan, gero ume, eta gero hiltzanen, zera zan, umetxo bat. Bai, gazte. Eta nik aipatu nahi zut horrekin lotuta, hau pelotazalea izan berra dago ulertzeko, baina Fernando Goñiren kasu kuriosa. Ze, oire gaztetu intzano? Ez. Fernando Goñi, hau pelotazale jakin gaue. Fernando Goñi izan zen atzelari bat, oso goi mailako atzelari bat, txapelak eta irabazizitzuna eta dana. Eta bea jaio zen 36 urtekin. A ber, nola jaiotzen da norbait 36 urtekin? 36 urtekin jaio zen, hasi zen pelotan jokatzen, profesional bihurtu zen segidan, eta bere karrera guztien, 20 urte edo 25 pelotan jokatzen, aspen, profesional bezala, 36 urtekin. Beti 36 urte zeuzken, eta izan zen, hasieratik bukaera berdina. Bai. Fernando Goñik pilota hori eraman egin zuen eta errepikapenean hobeto ikusiko dugu nola pasatu zituen atzeko aurki horiek. Begira. Patxi Ruizek aukerako pilotak da, baina ikaragarria eman zion, botea egin ondoren egan egin zuen erreboteko aurkien gainetik. Fernando gor bazen motxilaren bat eta jertseren bat eta bazen, baina horien denen gainetik jauzi egin eta pilota eraman egin zuen. Jokamolde berdina, dana berdina, fizikoki berdin, dana berdin. Pelotatik retirau zanetik ez dakigu zertau zen, baina ni segur no berdin dago. Orduan geotena hor zartzaro guztiak de golpe, etorriko zitzaion pelota utzizunen. Hori da Fernando Goñiren kasu kuriosa. Bai. Nik bat esatearren bakarne, esangot, Arranguran mutuen kofradiako bakarne. Bai, eta... Hori ondo gauza ego, Ibai arroen gozan horrekin. Arrangura mutuen kofradia. Bai. La hermandad del lamento mudo da, ez? Hori da. Bai, eta bakarnek errosarioan korapilokon hartzen ditu, eta horren truken, penitentek ekipa hualko ditu objektu batzuk, gero bere abenturan, aurrera iteko lagungarri egin altzaizkionak. Orduan da korapilo gehiago eman, edo errosarioaren korapilo gehiago eman bakarneri, espazio gehiago lortzen dituzu, objektu gehiago batera ekipatuta izateko. Eta, spoilerrez egiteatik ez eta esango ze objektu diran, baino gehiago oso lagungarria. Bai, bigarren blasfemo zen, aurten ateran bigarren jokuan, nunbait bikoizketa, oraindik eta hobea omen da, eta Espainiako bikoiztaile eta aktore ezagunak, ahots ezagunak parte hartzeuen. Bai? Horrek emateit beldur bat? Ez da, bikoizle bat baino gehiago trakestu zaigu, Nola trakestu? Trakestu digu esperientzia bideojokoan. Imanol Arias izan dugu bikoizle, Clara Lagos... Hori askotan, Espainian askotan ititu. Cristian Galvez, gogoratu nahi ere ez, bikoizketa horiek, Askotan ititu, baina ez hau ez da izango kasua, Hauek bikoizle honak. Ez jarriko gola, holako... Pues zer gauza, naiz fido. Ez, lasai, jarki. Ez, eskerrak. Jolastuko dugu, eta inoiz ekarriko dugu, gamelura. Uxe. Bai, nahi alezu komentau bost zailena, Tasio? Bai, netzako nik azkenengo esango nuke. Nola zan? Zerren mirariaren semea? Bai, alako zerbait ez zen nire letra ulertzen. Azken mirariaren semea. Azken mirariaren semea, azken bosa. Netzako hori izan zen zailena. Bai, gainea bi faso bezala zitun, lehenengo apaizantzeko bat akau behartzen duen?
Bai. Eta gero bere final bosontara jute zinan, eta gaina dana segidan. Bai, gaina... Errorerik gabe eta... Ikusentzulei asko esplikatu berrik ez dago, nolako dan bosa, ze behaiek ikusten nahi dira gu ez bezala. Hori da. Beti bentajakin jokatzeu. Bai. Ikusentzulen nazkarrioik. Baina oso maitatuak. Ni gogoan dauketena da, ez dut bola berezik gogoratzen, bai azkenengo zaila zala, beste mate bazeola zaila, baina nik hartu nun joku bat enun pakeik izan bukatu arte. Eta orduan zan, venga, oso... Ja, igual pixkat zatu intzinan, nola esatea, itxutu? Bueno, itxuture ez, gozatu ginen jokuekin. Ez zizten hain zailara egitu, bere zailtasuna ondo neurtuta daukela esango nuke. Eta bueno, erronka bat planteatzen zuen, baina gustua pasa honon. Gero base hone bai, nik niri zaila intzitzaidan Isidora hilen ahotsa, baina uste nula jokuko gaizto bazala eta ez DLC batekoa da, Funds of Eventide DLC-ko Isidora, eta nik uste nun jokuan parte zala gero konturatu nintzen ez, irratsaio hau prestatzerakoan konturatu nintzen. Nik ez dut uste... Zuk ikusirez? Gauza da... Nola aurkitu zen hon? Pues nahi gabe, gauza da zuk lortzen zenitula iten batzuk ziala ezurrak. Bertako gizakien ezurzatik. Falange deztak izein, dedo gordo de no sé cual. Bai, holako gauzak. Eta lortzen zijuten zinanen, bazagon Osario de los Alboresen NPC bat zegon, hilerriz eta inguratuta, eta berari eman iten zenizkion. Eta kantitate baten ematen zenion einen, gauzak ematen zizkizun. Harimak, bertako txampon trukek, eta objetun bat, olako gauzak ematen zizun. Dalako baten, kantitate hola nahiko handia eman ondoren, ez danak, ez jokuko ezur guzti, baino, bai oso kantitate handia. Bere atzen zeon ate bat, irekitezan. Tani pentsatu nuen, kontuz, ze ongote dan, ate horren atzen. Eta ze topatu nun, ate gurutzatuta alerta spoiler, Isidora, nire bizitzako tunda emateko prest. Ez nuna aguantatu tasio, minutu bat ez, bizirike. Eman zizkin zapla batzuk ikusiren itula inundik etorri zian. Eta hurrengo saiakerak? Nazka-nazkain da. Hoi da, dakaten beste DLC-ko bosak eta nik joku guztia pasata dut, Isidora izan ezik. Pelota intzitzaidan, pelota galanta. Nik normalen olako ez ditut pasatzen, ez bali joku baten asko trebatu naizela, baina gustatzen zait hori egotea, ze beti dago danantzako aukera bat gehiago zela, ez? Bai, jarraitu nahi dunak zailtasun handiago batekin, ez? Bai. Earki. Galdera bat nahi dizut. Bota. Zuri jokagarritasun aldetik zer irutu izan jokua? Espero nuna baino horrexago egin zitzaidan, hoi hasteko. Ninekan memorin Hollow Knight eta hola, asko sofritu nula. Eta Blasphemous errexegi iruditu zitzaidan niri. Egia da baita Nintendo jolastu nula Mando Proakin. Eta igual horrek ere erreztasuna gehitu ziala niri ez. Zertza, Mando Proakin igual pixkat arroska hortuta? Bastante, bai. Irratsaio bakoitzen aipatzen zu, Bai, ez da, eske. Ume boto joikoneko, horrekin pasatu nun Hollow, da horrekin sofreitu nun eta bestela jokagarritasuna, kristona irutu zitzaidan, kriston mekanikak ditu. Bakitu zesateuen. Espatakin engantzatzean movida hoi oso guapo do. Noi oso nahi dituztean alde hortatik, eta oain izateu, bigarrena asko zobea dala, eta bigarren atea zanen, aintzituenen analisik eta esate zuen, lehenengoa pixka baldarra zala jokagarritasun aldetik, eta aldiz bigarrena oso ondo zeola. Ze izangotea orduan? Nei lehenengo nahi dituztean. Eske nahi ez zitzaidan iruditu. Baldartasun hoi, esaten deuna, launen artean, ortopedias pako, nik ez zitzaidan iruditu. Karo, igual, bigarren aprobatuta, gero, bultatzen zea lehenengora, eta orduan igual somatzezu desberdintasuna. Bai. Baina, ondo dago beti oberuntz jutia. Hori da. Bai? Bai, ni gogoa jartzen, ez zaitu bigarrena aprobatzeko. Bai, ez da. Nik dula gutxi pasatu nun bat, orduan tartetxo bat utzikoet, arnaz pixkat hartzeko. Hori da, bai. Beste halako joku baten sartu aurretik. Bitartean, Pikmin eta... Bai, Pikmin lau eta... Harinago eta alaiagok Marigonder. Bai. Murgilduko gaberriz
erlijio ilunaren... Ze? Erlijio ilunaren itzaletan. Bai. Lokatzetan esan behar nun, baina hor lokatz gutxi, beneno pilarra, baina lokatz gutxi. Zonalderik bai maitatua, gorrotatua? Bueno, nik maitatuna arrangura mutuen kofradia. Zonalde politia zen NPC batzuk zeuden. Bai. Berezia. Beti maitatunak nik hasierakoak esate ditut. Bai ez? Igual lehenengo impactoa nola izatean. Bai. Igual horrekin gatzezea gehien. Alare gero zonalde hortara desientetan bultatzezea, Bai, azkenen, bai. Metroidvania bat da, eta, bueno, azkenen... Search and action. Bai. Hori da. Gehatu nahiz pixki. Ez nuen espero, esatea. Dana lotuta dago, ez? Eta azkenin, hori pixkat erdi parten gehatzen da zonalde bada, eta ni behintzat desientetan bultatu nintzen horrea. Esto nigo galio pila dara, Bai. Zugarri pila. Nik beste behin DLC batekin nator zonalde gorrotagarriena aipatzeagatik, gaina pelota intzitzaiten arroskortu ez, egoskortu initzan, borroka eta korri, hain behar dezu, desafio bat bete behar dezu, 5 daude guztira, eta denbora jakin bat dakazu, parkour eta plataformeo movida oso txungo batzuk garaitzeko. Denbora jakin baten barrun, gainea ja bigarren edo 3. desafiotik aurrea erabili behar dezu teknika bat, jokuko teknika bat, kriston komplikatua dana dominatzea, eta da zuk saltoin eta txintxilik daun lanpara bati jotzen baiozu ezpatakin, bigarren salto bat bezala gehitzen dio pertsonaiari, eta horrekin salto aurrera bezala zoaz, paretan engantzatzen arte. Orduan, teknika horiek, orduan da gehiago daudela denbora, zure kontra pintxok eta subolak eta zegaiztok ez daude, da gehiago da pintxok, subolak, muitzen dian plataformak, olakok toki guztitatik, eta 4 pasatu nitun, sufrituta, baina igual, astet erdin, arratsaldero orduak, benga, jazkenen ikaste dituzu, bide guztia memoriz ikasi behar dezuz, ez bazaizu perfecto ateatzen, segundu erdi bat galduta ja, ez dezu desafioa garaitzen, oso zaila dira. Eta gotzen naiz azkenek, ja, esan nun, benga, pasein behar detu naino iritsita. Eta, azkeneko plataformoen ja, kostatu zitzaidan zonalde batean iristea, eta esan nun, guztia, eta hemendik aurrean nola aurratzet. Eta trampa pixkat inun, entzule maiteok, trampa inun, beiratu inun YouTubeen, eta kontutu nintzen, desafiun bide erdin neola oendikan. Oendikan beste gehatzen zitzaiala, eta esan nun, beda, onaino, adio, gero arte Mari Carmen, adio. Eta hortxe gatu zen nire desafioen intentzioa, o? Bakizu zeini guztauko letzaioken joku hau? Zeini? Doble maulerri. Bai, bai. Ez ditula 1985 aurreko joku jokatzen normalen? Ez, baina honek daukan pixel hartakin gustatuko zaio. Bai, azken finean esan nahi gogorraz ditelako doble maulerrek Twitchen zuzenekotan jokatzeitun hainbat joku, ez? Bai. Zaztuntan Castlevania, Dracula, Ixa, daulako batekin. Bai, eta zailtasun puntxu horrekin behai asko gustatzen zaio 1000 aldiz saiatzea. Euskal joku mota horren evoluzioa bezala ikusten dikau. Bai. Eta bueno, Bexikera iritsi da, pixkanaka ez? Venga, esan behar dut. Bexikeria, xelebrekeria, berezitasun... Oida, bitxikeria, bai. Bexikeria. Oida. Bexikein moun, azteko, esan behar dut Blasphemous jokua Goian kuadro baten inspiratzen dela batez ere. Velázquez eta badaude hortikan, Meninekin, baina batez ere Goian kuadro baten inspiratu da Procesión de Disciplinantes izena duna. Jarri ikusten ongo zeate kuadroa. Eta kuadro hontan ikusteana da katolizismo sutsu batian nola disiplinatzaile izeneko gizon batzuk beren bizkarrak zigortzen jutzen penitentzia gisa, ez? Eta hau dana ekintza publiko batian. Orduan, ikuste zueia kuadro honekin jokuak dakan iluntasuna eta inspirazioa. Eta gero aparte, honetaz gain jokuan erreferentzia pila ditu toki oso ez ezagun eta emblematiko askotara. Kordobako mezkita katedrala,
Adibidez? Trianako zubia. Padilla del Alcázar Marianeko bainuak, Giralda eta katedralaren goikaldea. Goikaldea, ez? Los Altos de la Catedral, bai. Hori da. Bai, oso toki ezagunak gainea, Eta... Hala omendia, ez? Nik izan ez zautza ditut, oina. Ni batzen batean ondu naiz. Bai, mezkitan adibidez. Bueno, eta, a ber, berez hau, hola zan, hasieratxo bat, intro txiki bat, ze benetako besikeia oain dator. Egia esan, jokuak kriston erreferentzia pila ditu eta ez genuke bukatuko hasiko bagina horregatik, errepaso txiki hau indegu, pixkat, erreferentzia haundi hauei aipamena inez. Baina batez zere besikeia jokukoa edo erreferentziarik besina, izan du da baita Espainiar kultura popularreko pertsonai ezagun batzuei baita iteiela ze esango genuke? Erreferentzia edo aipamen edo beraiengan oinarritutako zonaldek edo badaudela jokuan baita. Eta adibidez nik lehenengo esangoet, dala Joselito el Gallo, toreroan hilobian. El Gallo ez, esan deulaen. El? Gallo. Baina gaude. Joselito Ollarra. Hirugarrena, ez? Gallito hirugarrena, torerua. Behaien, ez da broma, hau, ikusten ongo zehazte iruditan, behaien hilobia inspirazio gisa erabili zuten, eta, hilobia hau da San Fernandoko hilerrian, Sevillan, eta, ojo, zeren, hilobia hau, mea kulpa aldareak sortzeko balio izan ziren garatzailei, hau da, orduan ez da broma, zen mea kulpak oso garrantzitsuak dia jokuan. Jokuan mea kulpa ezpata bea da, ez? Hori da, bai, eta aldare batzuk dauden non, hobetzen jutezean ezpata. Orduan garrantzitsua, eta hurrengoa, esango aldeo. Ezpata mea kulpa da, ezpata horrekin jendea katzeu eta horrek bere kulpabilidade hori dauke, ez? Hori da, bai. Eta hurrengoa da, berezia, Lola Flores. Zein da Lola Floresetan oinarritzen dan pertsonai bat dago, edo bere abestien letretan objektuak saltzen ditun NPC bat dago, Kandelaria, izena duna. Hori da, sabeldantza, edozein momentutan sabeldantza egiten hasiko ala emateun pertsonaia bat, ez? Bai, amuina bat. Bai, oso berexia da. Itemak saltzeitu, eutea hola zirko den da karpa. Karpa bat da. Perez, igual, hijitu karpa esango genuke? Hola pixka irudikatuta... Ez da hainbeste esplikatu beharrik? Ikusten nahi dea, ez? Beti berdin gabiltza. Alako baten sartu, eta beti dituzu 3 objektu erosteko, eta badirudi, karo, ni jolastu nitzenian, enitzan kontutu, genion garrantzirik eman, bai esaten nun, oaze gauza bitxik esaten ditun gure Kandelariak. Baina ez nitzan fijau, bere esaldien bitartez, Lola Floresen abestin letrak edo esaldik aipatzen ditula. And may my eyes be blinded if I'm lying. Y que mi sacai, si digo mentiras, se queden sin luz. Interesgarria. Ikearria. Bai. Beste besik bat esango dizut, ontxe, akordo nahi izena. Bota. Gela batea iristezea, eta bertan, zeba dago, konsola bat, edo, rekreatiba bat, edo... Egitea. Bai. Eta sartu zaitezke. Sartzen zenean da, blasfemus bat, 80. hamarkada hasierakoa emateuna. Bai, joku retro baten bezala sartzen zenean, bai, gainea zontoki baten, ematezula, zonalde diskutu desiente ditu jokuk, eta tipiko ematezula jokua bukatuko ala eta aurrea jarraitzezu eta zonalde diskutu batea sartzezea, olako toki baten zeon. Bai, detailez bete eta dago, Gero baita ere, oainen izakoratzen nola zen, baina bazeuzken kuadro batzuk eta beste indie joku batzun azalak edo zerbait azaltzean kuadrotan, daulako... Bai, referentziak eta... omenaldi batzuk... Bai. Dana gauzatxoz bete eta jokua. Bai, egia esan deuna, lehen
Jokua astezea lupakin hausnartzen eta dakazu itzeiteko beata hilabete terdin. Pasada ditun detaile guztik. Baina guk ez dugu hilabete terdi segiko. Ez? Pentsat ekarri dugu saio bat? Bazala garaia, Tasio? Bai, aspaldiko partez. Eta bueno, urrengoan zain, hementxe agurtzea gaurkon. Bai, jokatu zuenok esan zuen komentariotan, zuei zeiritu zaizuen, zuen esperientzik. Zuen antzat, gomendagarria da jokua. Animatu, gustatuko zaizu, Bai, animatu. Eta holaxe, Tasio, oraino? Holaxe, ilargi. Holaxe, ikusentzuleok. Urren arte. Laster arte, espero. Bai, noski. Ondo izan. Aio.